Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, egunon Eire eta Mai, egunon, bai. Egunon Goiuri, egunon Mai. Egunon ekipo, epa, Eire. Zer dezu, Mai, dena ondo? Ez, dena ondo, ez. Zergatik hitz egiten duzu horrela, Ba, hasi naiz jolasten letrarekin eta engantxatu egin naiz. Animali bat, erbia, hiriburu bat, Estambul, erronken asmatzaile bat, Eire, erruduna. Bete-betean, Mai. Ronka, elegante, ekipo. Ez gaurko sarreraren referentziak eta efemeride guziak letrarekin esan. Bueno, oso erraza, Eire, eta gainera abesti bat jarriko dizut gaiarekin lotura duena. Zurekin mintzo direla diote xoriek, esan zer kanta egin dizuten. zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalari hoiek. Ba, letrarekin Esther Ferrer, 1937ko gaurko egunez jaio zen Donostian Euskal Herriko artista ezagunenetako hau. Nazioartean erreferente da eta performantzaren, eskulturaren edo instalazioen esparruan garatzen du bere lana. Bere lan artistikoa 1960ko hamarkadako praktika feminista, minimalismo eta ekintza artetik sortu ziren mutazioen barruan kokatzen da. Hasiera ederra, Goiuri. Letrarekin Edith Piaf, ez ahaztu Edith Piaf. De rien, non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal, non, rien de rien. Egia. 1915an jaio zen Parisen konpositore eta aktore frantsesa. Edith Piafen biografia ugari idatzi diren arren, bere bizaren zati handi bat misterioz inguratuta dago. Beraita Luis kontorsionista izan zen eta berama Anita kaleko kantaria. Berare kalean kantari ibili zen eta Jean Cocteau Level Indifferent idatzi zuen harentzat. Frantziako kantagintzaren ahots adirazgarrienetako bat izan zen. Munduko kantari frantses ezagunenetako bat izaten jarraitzen du gaur egun ere. Eta arrakastaz ekin dio Yves Montand, Charles Aznavour edo George Mustaki bezalako kantari garrantzitsuan ibilbideari. Ba, antzeko zerbait gertatzen zaio urrengo protagonistari. Bere bizitzaren zati handi bat misterioz josita dago. Jean Genet, 1910 eta marrean jaioa gaurko egunean justu. Bai, baina Genet ez da erekin hasten. Ez, baina bere bizitzako utxuneak ezagutzen ditugu bere biografoari esker Edmund White, Edmund White. Berari esker jakin dezakegu Genetek ez zuela aita ezagutzen, edo 10 urterekin egin zuela lehen lapurreta. Ezin hobea, Jean Genet, Frantziar idazle eta antzerkigilea izan zen. Edmund Whitek iradokitzen du bere haurtzarori eta nerabezari buruzko xehetasun kriminalak Genetek berak gehiagizkoak izan zituztela bere mitologia propioa sortzeko eta elkargarritasun sakona justifikatzeko. Ate all your razors while pulling the waiters, talking about Monroe and walking on Snow White. New York's a go-go and everything tastes nice. Poor little greenie. Get back on it. Gene lives on his back. Ba, eta letra larriz. Ondorengo izena letra larriz idatzi behar delako. Emily Bronte. Idazle britaniarra 1888an hil zen Yorkshirean. Bere lanik garrantzitsuena Wuthering Heights, gailur ekaiztsuak, da.
1807an argitaratuta eta literatura ingelesezko klasikotzat hartu duena. Gaiu rekaiztxuak hainbat aldiz egokitu da zinemara, zimen mutuaren garaitik. Baloraziorik onena jaso duen egokitzapena William Wylerrek 1989an zuzendu zuena izan zen, non Laurence Olivier, Merle Obreron eta David Niven ziren protagonista nagusiak. Eleberriaren bertsio partzial bat den arren, filmak eleberriaren berezko espiritua ez traizionatzea lortzen du, eta dramatikoa, erromantikoa, eta bizia da. How could you leave me when I needed to possess you? I hated you, I loved you too. Bad dreams in the night. You told me I was going to lose the fight. Leave behind my walking through the high. Onartuko zenukete estrenaldia eletraren beste adibide gisa? Estrenaldia ona balin bada, bai. Arrakastatxonetako bat. 1987an Titanic estrenatu zen. Titanic James Cameronek zuzendu eta ekoitzako film erromantiko epikoa da. RMS Titanic itsasontziaren urperatzen oinarrituta. Historian sari gehien irabazi duen filmetakoa da. Tartean 11 Oscar sari, 4 Golden Globe, 8 satelite sari edo Be People's Choice besteak beste. $600 milioi eskuratu zituen Amerikako Estatu Batuetan eta Kanadan eta $1.800 milioi mundu osoan. Hamarkada batez, historian diru gehien bildu zuen filma, hori bai epikoa. Spaces between us, you have come to show you. Go on, near, far, wherever you are, I believe that the Epikoa, benetan diozue, epikoa, 4 orduko pelikula. Amaigabea. Bai, amaigabea, edo hobe esan da, amaigabeko historioa, badaukat beste lotura bat eletrarekin. Eletrarekin, Ende, Michael Ende, The Never Ending Story eleberriaren autorea, Ende. Baina Michael Endek ez dauka inongo loturarik gaurko egunarekin, Berak ez, baina bere eleberriaren zinemarako egokitzapenean, bai, gaur Limalen urtebetetzea da filmaren abesti ospetsuenaren egilea, entzun hau. look at what you see in her face, the mirror of your dream. Make believe I'm everywhere, getting in the light. Listen on the pages is the answer to a never-ending story. Atre! Maite ditut zeharkako lotura hauek. Asmatzen duzuen hau, letrarekin Ekberg, Anita Ekberg. Anita Ekberg suediar aktore eta modeloa izan zen. Fontana di Trebin estena bat egiteagatik ospetsu bilakatu zena. Federico Felliniren La Dolce Vita filmazari naiz. Federico cosa fai! Eta Anita norekin bainatu zen Fontana di Trevi iturrian? Ba, okerrez banago Marcello Mastroianirekin. Bingo, 28 urte bete dira Marcello Mastroianni hil zenetik. 60ko eta 70ko hamarkadetan aktore italiar ezagun eta maitetuena izan zen Italiatik kanpo. Batez ere Sofia Lorenekin batera egindako pelikulengatik eta Federico Fellini eta Vittorio De Sicaren filmetan protagonistaren papera bete izanagatik. Marcello pelikula astezinak utzi dizkigu. La Dolce Vita, La Notte, edo 8 e mezzo, 8:30 bestea beste. Ba, gure gaurko gonbidatuak ezoikoak dira, eletrarekin.
Bai, letrarekin Elordi, Unai Elordi bisita izango dugu, baina ez dakigut zer buruz, zer egingo digun. Eta letrarekin elegante, agur elegantea eman dio Ion Martínez Txikik bere ibilbideari. Larun batean emanaldi berezi bat eskaini zuen Lugaritzen lagunez inguratuta. Txiki gurekin izango da bizitako guztia kontatzeko. Bueno, orduan ze esaten didazue, dena prest? Entzuleak ere letrarekin hasten delako. Erabaki, hemen, egotea. Egunon, erronkazaleok, abenduak 19 ditu eta osteguna da. Ez dakizu ze zaila den letra bakar batekin sarrera oso bat osatzea, baina lortu dugu. Izan da, exito bat. Ongi etorri bigarren kafera. Zuekin, Mai Gorostiaga Pozo, egunon. Egunon! Eta zuekin, Eire Maia Manterola. Egunon. Eta nigo juri ez izan dia nauzue, hemen Maik aktore lanetan jartzen gaitu, eta ene bada, hau da, Egin beharko. Egun berri bat, pauso berri bat, udara amaitu denaren seinalea, dena aldatzen dela. Nik oso serioski hartu dut Mai Gorostiagak proposatu digun erronka eta letrarekin erabaki dut Eider hartzea, Eiderren eta Marenen kolaborazio ederrau. Negua izena du, ze negu betean gaude. Abenduak 19 ditu, bigarren kafeak 887 uste du duela, ja pila bat egin ditugu dagoeneko, eta gu hementxe 3 zuekin egoteko prest. Mutikoa da pentsatzea guztiok zerbaiten bihari garela, nahi dugun hori zer den jakin gabe. Egunero bezala maite ditugun gauzak elkarbanatzen hasiko gara eta horrela emango diogu hasiera ofizialki saioari beraz. Eire, baduzu zerbait pentsatuta, zer maite duzu, zer ez duzu maite, zer maiteko zenukeen? Bai, atzo ginen komentatzen kotxia tailerrea eraman behar nula. Eta, karo, guandala 3 hilabete eta karneta, eta enesatrebitzen tailerra deitzea, ze gauza oso txiki sentiarazte jate. Eta ez dakit maiteten, edo ez, hor dago zalantza, kontra esana, oaindikan 22 urtekin enetzela kapasa horrea deitzeko, eta oinan komentatzen badaola jende bat, asko kortzaiola lekuta deitzia, edo medikoa deitu berdanean, ama daituko zuzuko, ez zula deitzen, ez zulako nahi horien bakarrikan. Nire maite dut alako jendeai, badaolako oaindikan jende asko ez dana kapasa deitzeko, eta oaindikan txikitasun hortan jarraitzen deulako, eta egun baten ingo jau aurre, ez da gaur izango, baino ingo jau, eta nire maite dut jende hori. Soilik kotxeko tailerrarekin gertatzen zaizu? Ez, pizza bat eskau berroa edo,
deitzen dut. Pizzarako, bai. Janari vale. dantza bai. Janari dantzako deitzen duzu, oso ondo. Bai, baino mediko bat hola, kriston, ez dakit, kostau dute zait asko. Zuk badakizu herriko pizzeroarekin daukadan drama zein den? Ez. Bueno, zuk badakizu herriko pizzeroarekin daukadan drama zein den? Wow. Kontua da, behin eskatu nuela pizza bat. Eta etxera ekartzeko, ez? Eta, han etorri zen pizza banatzaia, eta ni ari nintzen, momentu horretan, telebistan ikusten telesail bat estatu batuarra. Eta orduan, ingelesez ari nintzen ikusten. Eta, ez ustean harrapatu ninduen pizza banatzaileak, eta orduan atea iriki nion, ez zidan denbora eman telesaia zehatzeko. Mandua ez nekin neukan, eta orduan, hor jarraitu zuen telesaiak. Eta orduan, atea iriki nuen, eta berak entzun zituen ahots estatu batuarrak. Eta orduan, esan zidan, ingelesez, "Oh, you speak English." Eta hain urduri jarri nintzen, ze beak inglesez, bere lehenengo hitza nirekiko inglesez izan zen, eta nik gizona benuen ezagutzen, eta orduan pentsatuen, ama, igual bera da inglesez, eta orduan erantzunien, yes. Esan beharren bai, edo da, yes. Eta orduan berak ingelesez hitz egin zidan, berriro, bueltan, eta nik buruarekin baietze egin nion, eta ordaindu nuen pizza, eta han joan zen. Eta handik, denbora batera, berriro eskatu nuen beste batean, eta orduan etorri zen, eta bera, etxe askotara joango da, eta orduan etzen oroitzen, atea jo zidanean, ni nintzela bizi zena, eta orduan atea iriki nuenean, begiratu zidan, eta harridurarekin, eta eta inglesez hitz egin zidan berriro. Eta ni horrela, esan nuen, baina guain zegin behar dut, eta orduan inglesez erantzun nion. Eta ja, konbertsazio, sakonago bat, eta zer, eta hemen dena gazteak bizi zarete, nire bizela guztia gaztea direlako, eta, baina hori dena inglesez, eta konbertsazio serioa, eta nik dena inglesez, eta joan zen, eta geratu nintzen. Bueltaka, baina, pertsona honek benetan uste du ni ingelesa naizela, eta hemen, ez dakit, hemen ari naizela bizitzen, lanaren gatik edo horrelako zerbait, ze galetu zidan, hona egiten nuen lana. Eta orduan, esan nuen, baina, zera, Osa, berak pentsatzen du ni ingelesa naizela, nik bera ez dute ezagutzen, eta, bakit, azalez beltzarana da. Eta orduan, pentsatu noiz edo noiz, agian ingeles izuna den herrialde batetik etorriko da, agian, ze ingeles oso ondo hitz egiten dut, eta pentsatu dut, igual bera eroso sentitzen da ingelesez, kontua da, enaizela usartu, berriro, pizza eskatzera, ez dio dalako esan nahi, berari, berez ni naizela ez estatu bat barrez ingelesa, eta dena... Nik uste jakin gaula. Orduan zergatik hitz egiten dit beti ingelesez. Ja. Zakit, igual jautura hori hartu, o ateite zaio, o euskalo. Daiteke. Bueno, eta maizuk ze maite dezu? Letrarekin, ekilibrismoak, bizitzaren egiten ditugun ekilibrismoa, batez ere data hauetan, ez dakiz gertatzea, gabona baino lehen, baino estres jota edo atope gabiltza, baino azkenean dena ondo ateatzen da, ez? Orduan maite dut puntu hori, ziurtasun hori ematen dizula, jakinda, beti ondatako dela edo, beti aurrera eramango ditugula gure arazo guztik, baino egia da, nahiko komplexua dia data hauek, enkargupioa, osapio bat egiteko, denok bukatu nahi dute dena gabonetarako, eta pixka bat, handik honea, hemendi bat igo, bestea jetxi, eta eari zara bestea juten, ez? Eta ekilibrismo horiek, maite ditut, hori bai, baldin badakizun, nola kudeatzen, ez? Agartzen zaizkit loreak horri deigarri, beste bizitza batekoak dirudite, Gerturatzen naizanean, simeldu egiten dira. Tira, azkar nire maite dut elkarbanatuko dut, Laister lagun ezkutua, kuadriakoek lagun ezkutu egin dugu, eta opariak banatuko ditugu Laister, eta orduan, nik nire lagun bati, erosi behar diot oparia, eta orduan kontua da, joan naizela erostera. Eta ikusi dudala, dendan, jende asko, erosten baita ere. Laguna ezkutu ugari, egongo dira, gero olentzeroren laguntzaileak ere ikusi ditut, hor bueltaka. Eta bazeuden 3 pertsona, erosi nahi zutenak, opari berbera. Eta bakarra zegoen, dendan. Baina noski,
hiru interesdun. Eta antxe galdezka eta ale bakarra dago, eta momentu horretan beraien aurpegietan ikusi dut, batzuen aurpegien pixkat desesperazioa, etzagolako denontzako jostaiurik, besteetan batek barre egin du, hau da, ze originaltasun falta daukagun hemen, beste bat orduri jarri da, eta akordio bat ere iritsi dira. Eta oso politia izan da hori ikustea, ze momentu tentsoa izan ziteken ez. Pelikuletan ikusten dugunean, bi pertsonak nahi dutela gona bera burrukatu egiten dira, ez gona hau nerea da. Bueno, ez dut horrelakorik ikusi nik jostaiu dendan, beraz, horri eskaini nahi dion nire maitze duta, eta hoxe, olentzeraren lagun guztiei orain ari direla buru belarri jostaiuen bila dendaz denda. Zelai bat daukat barrenean Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gorroto zenituen hileta kantu nafarrak, ta orain idazten dizut bat. Iparraldean bezala, herriaren erdian, zutitu nahi bai dizut hilarritxo bat. Zaude orain, oskorriren kantutan, itxasgorrietan eki ondoratzen denean, amaren begietan, betirako itzali zinela zioen. Tristeak izan ohi dira agurrak, gure gizartean behintzat gu ohituta gaude, beltzaz janztera, kandelak piztera, negar egitera, malko artean besarkatzera, agurrak Euskal Herrian, zeharo tristeak izaten dira. Baina, ze gertatzen da beste herrialde batzuetako herritoak kopiatzen baditugu. Zuk etzenuken nahiko Mexikoko leku batzuetan egiten dituzten agur festa kantari horiek? Sinatuko nuke, baina ziztu bizian. Gaina rollo zikliko hori, ez? Ez da bukaera bat, baizik eta azapenen bat edo zerbait berri datorrela. Hogei urtetik gora, 1000 emanalditik gora, gurean, ondoko herrian, ondokoan, bestean, beste lurraldean, leku guztietan ikusi dugu Jon Martinez txiki azken hamarkada hauetan, baina abisatu zigun holtzak utzi behar zituela. Eta beraz, antolatu zuela agur bat, eta berak ere uste dut gure filosofia jarraitu nahi duela, eta agur tristen zalea ez dela bereziki horregatik, bere azken emanaldia eskaintzeko, maite dituen ugari gonbidatu zituen, sorpresa gehiago egon zen, uste dut musika ere egon zela, euskara eta kultura delako txiki, eta agurrak, pozgarriak ere, izan daitezkelako. Egunon, Jon Martinez txiki agur esan zenuen, baina bizi-bizirik zaude. Bai, hemen rasaka emozionalarekin, da kristona izan zen, da oso content emanaldiarekin, eta baindik ahotsa daukat pixkat hartuta, baina oso pozik. Lan asko, maiek eta badaki ere horrelako gauzak antolatzea gure underground produkzioarekin, izaten da oso neketsua, baina emaitza, amets bat. Aje emozionala esan duzu, emozionala bakarrik, edo parrandarako tarte ere hartu zenuten? Ez, lehertuta bukatu genuen eta justu ospatzeko kaina bat hartu gauean eta ja ere kotxe hartu behar genuen ez, furgonetak hartuta etxera, baina oso pozik.
Ni txiki benetan, albistea jaso nuenean, noin dela hilabete desente, ez nu sinesten, porque euskal teatrero askok, daukagu zure ikurra bezala militantzia eta aktivismoa zer denez, beti hor burrukatzen kulturaz eta benetako despedida bat edo arnasa bera. Benito lertxondi nau lertzen dut. Baina txikirena, konta iguzu. Bai. Bueno, nik ere pasio asko jartzen dut eta orduan emanaldiak egiten ditudanean saiatzen naiz birak egiten, emanaldi pilo bat lotzen eta emanaldiak egiten herri, probintziaz berdinetara juten, hori amets bat dela eta lortu dut 7 probintzitan ere emanaldiak egitea eta orduan ikusten dudanean asetzen ari dela bi kopuru horiek, orduan ikusten dut amaiera bat ikuskizunekin, baina orain ikusi dut ere ikuskizun honetaz aparte ere bukatu behar zela pixka bat eta aldatu reseteo bat egin bizitzan ere bai, ez? Eta bukatuko da aldatzen laguntzen, beste proiektuek, poesia, holtza, etzara gehiago igoko, hoxe da albiste o titularra? Bai, hori da, behintzat, oraingo albistea eta utziko dut zeren hori badakizu zenbat energia eta esfortzu jarri behar den, eta azkenean ere 100 ordu dira bakarrik, nire kasuan lehen saioarekin egiten nuen, baina monologo pilo bat ere bakarrik ditut, eta orduan pixka bat hori guzti hori nekea ekartzen du, baita ere edadea izango da, eta ere bilatzea igual pixka bat, zen azkenean nire bizitzaren erdia pasa dut emanaldi pilo bat egiten, eta gozada bada, zuk dakizun bezala, baina karo, ez kostu fisiko, psikologikoa ere du eta ekonomikoa batzutan ere bai, eta orduan esaten duzu ibilbide zoragarria egin dugu, aldatzenekin birritan bortxatuaren ikustu dute guretzako oso potente izan zen, da nik uste dut ere emanaldi hau Euskaldunen jatorriena, ez da monologo soil bat, baizik eta antzezlan bat, eta orduan ja ikusten nuen asetuta profesionalki nere burua, ez? Pixka bat beti bezala oteizaren teoriak eta jarraituz, ikustea iritsi naiz muga honetara, iritsi naiz Himalaiara, eta honen, balio du. Eta zezaila denez, jakitea, itxi, goian zaudenean, ez? Eta ez aldapan bera zazenean, 40 urte eta aldapan bera niek, agian premonitorio zela pixka bat, aldapan bera metafora hori. Ni privilegiatu utxa izan naiz, uste dut gertutik ezagutu dut, gauza pilo bat, ez? Oso poliedriko zara, baina goatzen naiz, oteitzaren lehenengo lagina ikusi nuela Esbeineneako poltsiko antzerki lehiaketan, gero handitu zala obra hori, edo ispiluak estrenu bat izan genuen amarotzen, edo ez dakit zirkoa salgai, ametxen zirkoa salgai, ez dakit birritan bortxatua, horregon gara, eta zure monologo guztik, ez, han hemen improvisatzen, aurkezten, Lapoia Records holtzan, eta inbeste gauzak. Ez dakit, lehenengo eskerrik asko egindago lan guztiagatik, porque benetan euskal kultura bastor bat dauka zurekin, hainbeste baratzetan eriteagatik. Eta baixe, zorionak eta mi esker horregotagatik txiki, gero ingo dugu errepasotxo bat despediarena, baino lehenengo gauza hori, mila esker. Mi esker, eta zu ni bezala, eta antzerkia pasio bezala dugunak, eta pixka bat gerenak hor erdi profesional, baina nik uste dut beste filosofia bat dugunak, eta inkluso beste gunean artista gonbidatuak ekarri genituenak, bai dira profesionalak ere bat, baina nik uste dut filosofia berdina dutela gurekin bat, eta nik uste dut hori super garrantzitsua dela, nola kultura eta euskara ikusten dugun gure herrian, nola zerbitzura jartzen dugun gure sormena, eta beti esaten dut, ni militante utxa izan naiz euskararekin, antzerkiarekin eta kulturarekin, eta uste dut Euskal Herrian herri guztia dutela eskubidea kultura edukitzeko, eta hor zijoan txiki bere kotxearekin eta Lapoiarreko horrentzuten alde batetik bestera, bere alea jartzen, ez? Pixka bat zuek egiten duzuten bezala, noski. Eta horren atzean badago aldarriren bat, edo ez dakit, ekosistema kulturala perfektua izango balitz, dena ondo ez dakit, izango balitz, agian despedi hau etzan gertatuko, edo ez? Bai, dudik ez. Azkenean sistemak garaitu egin nau, eta horrela gertatzen da, ez? Eta sistemak egiten duena da, kulturare kapital batean murgildu, eta milaka sarrera saltzen baituzu, ondo jungo zaizu zure bizitza artistikoan, baina saltzen baituzu
120-130, inkluso 200 sarrera edo 500 sarrera ere oso zaila da artisteotik bizitzea, orduan pixka bat sistemak garaitu egiten zaitu eta badakizu hori bira bat edo nahi baldin baduzu egin oso zail bihurtzen dela eta erabat profesionalizatuta dagola musika taldeekin ikusten da orain edo zein ia musika talde managerra du, nahi du profesional zirkuito batean sartu ja, nahi du ez dakitzen festivaletan jo eta nik ez dut asko sinisten horretan, ikusten dut konstantzia, atxurrarekin ibili urtez urte, herriz herri, june igualtzait Orexara, edo Lizarrara, edo Siberuara maulera, ez? Hori da nire filosofia, nire bizitza eta nire aletxoa jartzea euskeraz, kultura, antzerkiaren bitartez nire espresioa landu eta nire mobidak burutik atera, ez da, publiko batentzako. Dastatu dituzu gainera zapore guztiak, ez? Aurrekoan komentatzen genuen, aritu zarela ez dakitze herri txikiko txosnan pale batzun gainean, baina aritu zara kursalean. Eta aritu zara telebistan, nun sentitu zara zu erosoen? Nun da jonago? Niretzako telefono deia jatsotzen duzunean eta pasio gehiena deitzen dizutenean, hori niretzako da, eta igualtzeit kobratzea 150 edo 1050, ez da. Udara honetan pasitzaidan erasoko Nafarroko herri txikibit batera junintzala, zeren antolatzailea neska bazen emakume bat, eta jantzian txikizke, nik ikusi zaitut azkeneko 2 urtetan, 3 aldiz, eta nahi dute herrira ekarri, baina baliabideak izan, hori esaten baina zuia, niretzako kriston oparia da. Eta orduan esan, nola ez naiz jungo horrelako herri batera, ez? Eta gainera ikustezu superrondo zaintzen dizutela, egitutela kriston esfortzua, dirusari bat emateko eta bar, ez dut hori niretzako dauka kriston balorea, eta ez igual evento batera jun, udaletxe batek antolatuta, edo sari banaketa bat, lo que sea, ez? Bai. Aipatu duzu, musikarekin ere gertatzen dela, zeharo profesionalizatuta dena, manaierrak direla, makrokontzertuak, jaialdiak, sold outaren kultura hitz egiten dugu hemen, asko hemen badirudi, orain sekulako presio dagoela sold out egiteko, bestela ez zaituztela berriro egituko, eta askotan aipatzen da pandemiaren osteko eragin bat bezala, baina nik baimentzen badiazuenik zalantzan jartzen dut hori eta askotan pandemiari botatzen diogu horren errua, baina ez ote gentotzen ja lehenagotik horrekin ezakit txikizuk ze iritzi duzun. Bai, festivalak egon dira, bai BBK Live eta bai Gazte Topagunea, edo Atortxurrok, eta festival horietan, ezkertiar festival horietan jotzea oso zaila da, baldin bazara talde bat ez dituena milaka diska saltzen, ez dago aukerarik. Orduan gure kasuan ere gertatzen da pixkat hori, ez? Bai, deitzen dizute, nik sortea izan dut, nire ikuskizunak eta emanaldi piloa egin ditu dela, edo hori amarotzera juna izela, edo Tolosara maien bitartez dakizen bat aldiz, zuk lan bat egiten duzu, uste dut txukuna egiten dudan lana dela, eta orduan, gero sari badago, urrengo ikuskizunarako ere deitzen dizutela egiteko, ez? Baina, bai uste dut, filosofia, estadu espainolean ematen dena edo jaialdia handietara jute hori binarrokera eta hori, bai gertatzen da hemen ere bai, ez? Eta orduan jakin behar da bakoitzak, antzerkitalde bakoitzak edo kultur sortzaile bakoitzak zer sortu eta zeinentzako eta zergatik sortu nahi duen, ez da nik oso argi daukat, nire bilbidean non nahi duen izatea, eta egiten baldin badut bolo bat kursalean, ez dut sentituko la hostia nahi zenik, eta egiten badut Orexan bolo bat, ez dut sentituko kutre bat nahi zenik, baizik eta maite nauen herriak edo kultura nahi duen gozea duen herriak, deitzen baldin banau, hori jada kriston oparia eta joaten zela. Fokoa jarri nahi dute autokritika pixka bat egiten artistei. Hemen goindale hilabete batzuk aipatu nuen kontzeptu berri, kapikua kontzeptu hori. Askotan artisten artean ditugu gure teatruliak, ez bolotagero edo bolo baino lehen kaino bat hartzen, eta saiatzen gara gure mundutxoa konpontzen, eta kapikua esan txiste bat, edo kapitalismo kulturala asumituta. Nun oso garrantzitsua da bukaerako hori, zeren artistok ez dugu ez zer egiten, deitzen digute, jungo naiz eta punto, eta ez desalantzan jartzen gertatzen ari dena ekosistema horrekin, eta gure baratzak izten ari direla zentro komerzial handin eta juteko metafora kulturala erabiliz.
Bai, berdina gertatzen da, edo zein arloetan, ez? Igual que zentro komertziala juten zera mendiko arropa erostera, edo hori, eta ja, hola, mendiko arropa Donostin gutxi dauz, hola, pues berdina gertatzen da ere kulturarekin, ez? Azkenean, ikusten baldin badu herri batek, pagatu dezakela X eta ekarriko ditu izenezko aktoreak, edo musika taldeak, esfortzu egingo du horretarako, eta aukera horrelako jende ertain edo txikiari asko zailagoak dira, eta uste dudalako asko zailagoa egiten ari direla ere, ostra, orain, logista pilo bat sortzen ari dira, eta gazteak, eta hori kristona da, eta ere zirkuitotxoa sortzen ari da, baina distantzia asko handitu da non famatua zaren artean edo ez da. Uste lehen hori parekatxoagoa zegoela. Horregatik ikusi zaitugu azkeneko agur bira honetan edo erregez jantzita? Bueno, erregea Nafarroko historia kontatzen duelako, Euskal Herriko historia kontatzen duelako Kobazuletatik gaur arte, eta noski, gu zerbait izan baldin bagara, hori Nafar erresuma izan gara, erresuma bakarra izan garena ez da Euskadi, ez da Euskal Herria, edo nahi duzuna deitu, izan da Nafar erresuma, eta hori plazaratzea ere bai uste nun garrantzitsua, zeren orandikan nik uste dut, jende gehienak ez dakila, porque gaur egun esaten badezu, irakurtzen zula historia eta hola, esaten zute friki bat, ez? Eta jo, tio, hori dala gure izaera eta hori irakurtzeagatik friki bat zara edo euskalki bat ikasteagatik edo eta orduan uste dut, nik nahi nuen humorearen bitartez guzti hori transmititu, eta bueno, humorearen bitartez hobeto sartzen da belarrira, baina mezuak ere sartzen doaz, antzezlanarekin batera, eta uste dut hori lortu dela. Zerbaitetan sinisteko txartelori erregea eta bufoien erregea, txiki, Jon Martínez, kristone penarekin nintzen jun, despedida horretara, gustu handiz jongo nintzateke, ben komentatu genuen, pasaren astean, eta horregatik erabakinen genuen, behin pasata, zuri zuzenean galdetzea, nortzu jun ziren, ze sorpresak esan ziren, eman dezakula entzule askok ez zirela gerturatu, baino zazentzun da daukate, nola kontatu gertatutakoa txiki? Bai, bueno, gauzak pentsat antolatzeko nik maitasun pilo bat jartzen dut, naiz romantiko bat, nik egiten dudanarikiko eta ere herriarikiko, ez, eta bat izaten dut, naiz Josu Eskorbuto, bezala, pasioni Eskorbuto, pasioni muerte, ez, eta orduan, pixka bat, hori nahi nuen leloan jarri, eta gero orduan, gutxinaka, ni beti izaten dut, emanaldi bat ez dudanean, azte bukaro dietan, normalki beti juten ez kontzertu bat, antzeslan bat, dantza bat ikustea, eta orduan jende bastante ezagutzen dut, eta orduan pertsona batzuk maite nitu danak pilo bat, nahi nituen hemen egotea, eta orduan Pelas eta Beñat fixiz egon ziren, dira Donostiko musikari batzuk oso onak, eta ere bai, dala pizka bat nire mailekoak, ibiltzen diren emanaldiak egiten, hor, profesionaltasunean, ez profesionaltasun horretan ibiltzen eta dantzan, gero Ekiza ere etorri zen, Jurbi Ekiza Willis Drummondeko abeslarian, non hori da laguna, aspalditik ezagutzen gara, oso fana naiz Willis Drummondkoa, eta, bueno, kulturak emate ditu opari politenetakoak ere bizizan dira, laguna handiak egiten direla, zeren normalki kulturan lan egiten dutenak, sentsibilidade handia dute, eta orduan, horrelako jendea lagun egitea, super pozgarria da, gero maite etorri zen, Mursego, asko maite dudala, eta ikusten dudala, oso moderna, oso transgresora egiten duena, hartu euskal kultura eta euskal tradizioa eta bihurtu modernidade punk batean ikaragarria dela, ez? Eta gero ere, nahi nuen pixka bat, Xendarineko aizpekin ikustea hegoaldean, badala iparralde bat, existitzen dela, kultura pilo bat maite dela, euskeraz egite dutela, eta etorri ziren Xendarineko aizpek abestu dutela, bi aingeru bezala, egon zirela Tolo Folken pasaren urtean ere, eta ikusi nituen, eta Michel Etxekopar ere etorri zen, maite dudalako, eta siberutar bat ikusten dut siberua dela hor daukagun erresistentziarik handiena Euskal Herrian, eta hori ekarri bartzela, eta gehiena posten nagoena, eta ere pixkat tristetzen nagoena da, ila inork ez dula Michel Etxekopar ezagutzen, eta non gaude, ez? Porque denok dakigu igual, musika zein den ez dakit, estetak edo zein den futbolista bat, baina ez jakita igual Michel Etxekopar norden, gauzoi niri pixkat pena mateate. Eta gero, neukan sorpresa potola handia izan zen, etxaiakeko abeslaria eta gitarrista Iñiguito Txapelpunk etorri zirela,
eta abestu zutela nerekin bi abesti, eta bueno, pues hori izan zen igual, eskumuna, sorpresarik handiena ez nuelako inon iragarri, eta beraiek ere oso atseginak, oso majok, eta nik uste dut izan zela hor, bombazo bat ez, beraiek ekartzea. Direla mito batzuk, 80. hamarkada, eta gure belaunaldian izan zela oso musika talde esanguratsua, famatua, eta juten ginela kontzertu pila ikustea. And nice, and nice, that's what nice needed. Beraz, oso ondo inguratua eta oso ondo maitatua sentituko zinen, pentsatzen dut. Horrelako ekitaldi batean hain ondo, hain konpainia onarekin egon da. Bai, zeren gainera, eta barkatu hartu zait, Jon Plazaola ere humoregilea etorri zela, Jon Plazaola ia elkarrekin hasi ginen, bera pixka balenago, baina bueno, hasieran egin genituen emanaldi bastante elkarrekin, eta berak ere etorri eta gainera egin zuen monologo personalizatu bat Txikiri buruz, Murseok ere abestian sartu zuen Txikiren bizitza mundua, Michele Etxekoparrak ere bai, Jurgik ere bai, eta orduan, ja ezin zenien gehiago eskatu horrelako artistei, ez? Beraik ere zantzidaten, hau ez zela Txikiren kontu bat edo katxe kontu bat, osea, nik transmititzen dut kriston pasioan ere sorkuntzarekin eta kontagiatzen dudala hori, eta orduan zintzutela uko egin horrelako zita bati ikusita ere zen nolako artistak hurbiltzen hasi ziren kartelera, ez? Hori la hostea da. Askotan bai beraien arteko pasadizok anekdotak igual Txikik ez du jakingo, baina Joni Platz eta Txikirekin lotura badago Antzestaun troska eta tabernarekin gertatuakoa. Porque programatuta zegoen Jon Plazaola, Joni Platz, eta justo 4 egun lehenago edo deitu zidan esaten mai Sevillara joan behar naiz casting bat dagoelako, kontatuko izut ezin dut gehiago esan eta ezingo naiz bolora jun eta casting hori izango zen? Allí abajo telesail ospetsua egin zuena. Bere igoera edo, ez? Eta justo, horrelako egoeratan, Txiki izan, eta da, hoietako bat, beti dago preste edo zein utxune kulturala betetzeko, eta Txiki, larrialdi bat daukagu, biharko bolo bat roskaetan, eta nola ez, eta han eta kriston boloa gainera, jendea gainezka, baina justu zan momentuan, Txiki ezaguna zen, plazpizka eta zira baten, monologotan ezaguna, baina igual ezain beste audiovisualetan, eta hori gertatu zen, kastina jun, eta Txiki anegon hainbeste egoratan bezala, porque beti izan da hor, eta beti izango da hor gertu edozein kulturzalei laguntzeko. Hori da, egia da, gainera Nepalen nengoen bidai batetan, zurekin WhatsApp ez egiten, da hori. Izan zen polita, taberna horretan, da giro edarra sortu zen, bai. Hasiera horietan, aipatu duzu, nahiko paretxu hasi zinatela garai antzekoan Jon Plazaola eta zu urte desente pasadira. Atzera begiratzerakoan, badibidez, ez dakit, 2019an bastante viralizatu zen herriekin egindako txiste segida hori, baina badago zuk egindako sorkuntza bat esaten duzuna, hau besteak baino gehiago gustatzen zait niri bereziki. Bueno, azkenean herrienak ematen dizu pixkati seio bat o identitate bat, baina hori ere gertatu zena da, hori naturalki irten zala, inungo estrategiari gabe, hori orain da pentsa ezina, mundu guztiak estrategia batekin egiten du bere sorkuntzak, eta orduan nire kasuan izan zen norbait WhatsAppez hasi zela bidaltzen, eta viralizatu zen naturalki WhatsAppez. Orduan, niretzako pozgarria, baina ez zidan ere reperkusio handirik eman zeren eta ez zitzaidan arpegia ikusten, eta inorketziken edo, igual maiek edo jende hola gertukoak bazekien nire ahotsa zela, baina ez chill mafiari gertatu zitzaion bezala, ez? Baina, nik uste dut hori, gero balio zuen, emanaldia nuenean horrela bukatzeko, ematen zula askotan, Napoiaren abesti bat hor mundu guztia hor txisteak errepikatzen, da hori gertuzanean, subidoi bat izan zen, eta hilabete horretako emanaldiak izaten ziren, kristona hori bukaera horretan, egotea antzerkiko txiste batzuk errepikatzen, abesti bat edo, gertatu izan da, baina txisteak errepikatzea hori iruditzen flipantea eta guai, polita. Baina, da ere hor gelditzen den ginda bat, zeren niretzako ere antzerkiarekin, birritan bortxatu egin genuen antzeslan bat egitea, niretzako Euskal Herrian ez dela egin eta
eta orain Euskal Herriko historia kontatzea komikoki eta hainbeste pertsonai eta hori, 70 minututan, horrekin oso arronago horrela bukatzeaz, bai bata eta bai bestea. Nire buruan adibidez daukat kaset zar batekin eskuetan euskal kantak errepasatzen eta kaina ematen gure betiko idoloei eta ez zoragarria hori aztezina ere txiki. Bai, hori ere bai nahiko errepikatu dut askotan, monologo askotan, eta bai hori ere funtzionatu duen gauz bat izan da, nik uste dut nire kasuan beti erabiltzen duela kilometro zero kontzeptua humoria egiteko, Euskal Herriari buruz hitz egiteko, bai txoznak, edo bai lantokietan, edo bai lagunekin ez dakiz zer, edo ikastolako kuadrilla, edo arroparen asuntoa, eta hori, eta orduan gauzoiek funtzionatu dute, jendeari oso natural etortzen zaio belarrira, eta orduan parrarazten du. Azkeneko agur honetatik, nik ere ezin izan nuen joan, baina Maik esan dit, egia den, hilkutxa bat zegoenan? Bai, hilkutxa bat zegoen, eta zegoen muñeko bat tamaino real, nire arpegiarekin, eta sartu nuen hor, eta nire jebak botatuten mikrofono bat, eta sudur gorri bat. Eta orduan horrekin nahi nuen, lehen Maik aipatutako ziklo borobide hori itxi, eta esan, bueno, hau izan gara, hau sentitu dugu, eta orain deskantzatzea tokatzen da, ez. Eta ere pertsonalki ere, hori gurasoak ere hil dira urte batean, eta nahi nuen horrelako representazio bat egintzen, ikusten duzu momentu hori dagoenean zure familiar bat hulkiutxan, gogorra dela, oso gogorra dela bai. Jalgi mundura, Euskara jalgi mundura, lenguaieta... Ez dut presionatu nahi gehiago txiki berriro bueltatzeko zara. Gu jarraituko dugu baratzak zaintzen, nahi duzunean etortzeko, baina bai galditu nahi dizut, ez dakit ikusten duzu zure burua etorkizunean, ez dakit idazten beste batzuei, edo zuzentzen, edo aholkuak ematen gaztei. Hor, ideiaren bat edo, eman didate edo ere eskaini didate pixka bat pentsatzea egitea tailerren bat edo de stand-up eta guzti hori ez, azkenean nik uste dut justu hori egin dut 22 urtetan, eta denboraren poderioz jutezea ikasten eta mejoratzen eta teknika batzuk lortzen. Eta bai, horrelako zerbait, bai, nik ez dakit zer egingo dudan edo proposamen super eder bat etortzen baldin bazait, eta ez dala izan behar edo telebista bat edo leitmotiv bat edo ez dakit zer, baizik eta ez dakit zuzentzea Lapurdiko, Baionako antzerkitalde bat, edo, hori, edo saioak zerbait egin nahi baldin badu, ezin diotuko esan nerekin urtetan egon den pertsona bati, non beti fidatu da nitaz, beti babestu nau a muerte, orduan hori da ez. Ta Jon Plazaolak beste buena ere almendruko egintzea, eskantzia da, nik gaur ez dut hemen hendik ezer ekonomiko baterako, horrela orduan badakit, zuri favore bat eskatzen dizuanean, etorri barko zarela, ez? Eta hori ederra da, eta hori segurazki natural irtengo da, eta egingo dut, eta plazerrez egingo dut, ez? Baina ez da ere funtsa orain gultatzea ez dakin noiz, eta horrela behar dut hori bizitzan beste gauz batzuk egin, edo pertsonalki gehiago zaindu, zen azkenean Maik ere badaki asko esposatzen zara, energia asko jartzen duzu guztietan, eta zuregan azkenean txikitzen zara, nekatzen zara, irizatzera etxeroa lertuta, eta orduan ere hori zaindu behar da, zen hori urtea ere pertsonalki gurasoekin eta hori gogorra izan da, eta orduan behar dut estopa handi bat. Eskiak zentako dutut jabilten, harrien atetzeko badizutin narra. Esan dako bat txiki, mila esker egindako guztiagatik, nik, ez dakit, konpromesu bat hartu behar dut, hemendik aurrera landuko dut ekosistema kulturala, noiz bait, alfombra gorri bat izateko txikiren buelta. Komprometitua. Komprometitua, zuek bai egiten duzue mai, eta orain lokal berria, eta hori, kriston balorea da, adorea da, denetarako, bai sortzaile bezala, bai hori profesional bezala, eta da, kriston bultzada da ematea, eta kriston pasioa dela ikusten da,
eta sortea eta emaitza polita izaitea, eta bueno, pues nik ez dakit noiz, baina joango naiz, noski apoiatzea, oboloren bat ikustea, edo guzti hori orain arte 22 urtean egin dugun bezala, ez? Bai. Seguro, eskerrik asko txiki. Eskerrik asko txiki eta hurrenera arte. Eskerrik anitz eta onki bilki. Aio. Agur. Ardo minberatik edaten ditora, erreka onduan istira lizarra, mastizarrak ekiri direla. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta bagoaz, agian ertzetakoa den kulturaren azpisail batetik mainstreamagoa edo hegemonikoa den kulturaren beste sail batera mai, ze atzo eguerdian guk saioa amaituta genuela esango nuke, atera zuten aurten Goya sarietarako izendapenen zerrenda, eta euskaldun batzuk badaude. Zuntzitzen dudanean. Zinemaldian gurean izan genituen Jon Garaño eta Aitor Arregi, Marko zuzendu dutelako, Marko pelikula egin dutelako Moriarty-tarrek, eta, bueno, 5 izendapen jaso dituzte. Zuzendaritza, gizonezko aktore protagonista, jatorrizko gidoia, makillajea, eta ia peinkanta hori sari bada, eta efektu bereziak. Nola ez, aspaldi honetan sekulako izar bilakatu den Patricia López Arnaiz ere izendatu dute, emakumezko aktore protagonistaren atalean izendatuta dago Los Destellos filmean egin duen lanagatik, eta Urko Olazabal gizonen ataldean Soy Nebenka pelikulan Ismael Alvarez abusatzailearena egiteagatik. Zinemaldian Koldo Zuazu koizlea elkarrizketatu genuen, eta nik iragarri nuen, ez da nik sariri behar dudalako, baina esan nuen iragarri nuen, urkok ziur sariren bat jasoko duela, papero hori egitearen gatik, ze benetan nazka ematen du, baina helburu hori da, nazka ematea. Hori ez gain, Betiko gaua Eneko Sagardoik euskaraz filmatutako film laburra, fikziozko film labur honenaren saian lehiatuko da, eta sail horretan egongo da baita ere Mamantula, Jon de Sosa Donostiarrak egin duena. Semillas de Kibu film labur dokumental honena sailan egongo da, Amania Films eta Uniko ekoiztetxeak egin dutena. La Mujer Ilustrada, Isabel Ergeraren animaziazko film laburra, eta Joana M. Ortueta, Valentzian ezarritako bilbotar gidoilaria ere, antxe egongo dira lehian. Eta musikan baita ere, hemen ez dago aldaketarik, hemen Fernando Velázquez eta Alberto Iglesias beti hueltaka. Ez dakit nola egiten duten, baina hemen txibiltzen dira urtero pelikuletan soinu bandak egiten eta gero izendapenak lortzen bata bestearen hartzen. Bestalde La Infiltrada pelikula Arantxa Etxebarriak zuzendutakoa, 13 izendapen jasotakoa da, hemen denetarik dago protagonista honenarena Karolina Justerentzat, Gidoi honenarena Arantxa Berarentzat, Antzeztaldeko emakumezko honenarena Nausika Boninentzat, Luis Tosarrentzat gizonezko aktore honenare, sari pila bat, guztira esango nuke 30 izendapenetik gora jaso dituela euskal zinemak aurtengoan, horrek esan nahi du, bizi-bizirik dagoela hemengo ekoizpena, eta tira adi egongo gara, oraindik asko falta da sariaren
banaketarako, otsailaren 8an izango da. Bueno, asko esan dut, baina eskegia esan, urte bukatzen ari da. Bai, ez da zer gelditzen. Ez da inbeste falta, baina sari banaketa otsailean izango da, eta bueno, adi egongo gara, baina kontatu nahi genizuen Euskal Zinemak izandako urte arrakastatxo hau. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Mai, erekin egingo genuela saioa esan dugu, sarrera erekin egin dugu, eirerekin egin dugu, baina hoi ez egin digu eirek, aipatu dugu Unai Elordi etorriko dela, baina zer iruditzen urrengo minutuak esan ezin abestiarekin egiten baitugu. Ebikoitza. Ebikoitza. Hauxe da, Janira Arantzabe eta Leire Berasaluzeren esan ezin abestia, esan ezin proiekturako. Argitzeko iparri zarra Keep Calm and Bigarren Kafea. It's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. You come and get a shower, please. Status D, status D. You gotta see how to live there. Yeah. Just know where I live. I live upstairs. Take it easy, follow, step by step, step by step. The game plays with us.
wanting not to make a plan. 2024 urteko lehen kolaboratzailea izan zen, eta orain Gabonetan murgilduta gauden honetan, naiz eta bai ez dira iritsi, ondoak emeretzi da gaur, bale, ez dira iritsi oraindik, baina ja Gabon giroan murgilduta gauden honetan, gonbidatu dugu, berriro gurera, urtea amaitzear dagoenez, egin dezan, baita ere urteko azken kolaborazioetan, zeinetaz ari naiz, Unai Elordi Hidalgotaz. Beraz, eman diezaiogun ongi etorria, esan bezala gure adimen artifizialean, teknologian eta gauza ero guzti hauetan aditua den Elordiri egunon, Unai? Egunon... Zer modu zaude? Oso, ondo. Egin diozu bolentzer hori zerrenda? Eske, egia esatean balimazu, gaur egun ja oparien kontzeptua pixka galduta aukat, zeren diatena aukagu, orduan... Egia da. Ez dakit, nahiago izaten dut... Olentzeroko eguna bera, ez? Hogeita laua disfrutatu lagun artean eta familia artean opariak beraie baino, ez? Zure gaurko gaian murgildu aurretik gauza bat esan behar dizutu nahi. Aritu nahi zela entzuten zure urteko lehenengo kolaborazioa. Lehenengo kolaborazioa hartan egin zenituen 2024ko aurreikuspen teknologikoak. Oioa, nintzen batzen. Ea zer zetorren, eta gai asko landu genituen, baina horien artean gai bat, eta ez dakit guk gurean behintzat ez dugu ikusi egia bihurtu denik, baina taxi egalarietaz hitz egin zen egun. Posible da, bai. Baina ez dira iritsi hona, taxi egalariak? Ez, zona ez Dubaiera, uste, iritsi ziala, eta Dubai eta Txinatik ibiliko dira, baina bai, jende aberatxantzako beste jostailu bat izango zen, ez? Edo oso famatua den jendeantzako, ez da? Olentzeroren zerrendarako, baina... Olentzero baina gehiago Papa Noel edo beste herrialde bateko... Gero taxi galarientzako garajea berdezu. Eta garajea bilatzea gero ez zailago dago ere, eta ez dakit mugikortasun planaren barruan etzen egongo. Gaurkoan hala ere, taxi egalari bat, baina txikiagoa den zerbaitetaz hitz egitera gatoz. Txipak izango ditugu izpide, eta bada gai bat jakinmina pizten duena, uste dut zientzia fikziozko pelikuletan bastantetan agertu izan dela txiparen gaia, aktorek ez, pertsonai batzuek txipa dauka buruan jarri diote txipa, eta orduan kontrolatu egiten dute, edo beste batek besoan du txipa, eta horrekin ez dakit zer egin dezaken. Txipak existitzen dira, eta txipak gorputzean instalatu daitezke. Bai, hori egia da, bai. Kontua da, zer egiten duten txip horiek eta zenbaterainoko laguntzen gaituzten, ez? Esan dezaket oso urrutira joan gabe, ez? Igual gure aiton amonek edo igual ez zain zaharra den jendeak, baina eduki dezake ez dakit pausu markatzaile bat, ez dakit nola ditu, ez? Bihotzari laguntza bat eman alizateko eta horiek badute txip bat, azkenean seinale elektriko bat emulatzen dute eta nolabait bizia ematen digute, orduan hori bai izan daiteke laguntza bat, ez? Edo adibidez, gure gorputzean erabiltzen ditugun beste gauza batzuk, ez? Adibidez jarri dezakegu holter bat gure bihotzean, jakiteko benetan arritmia arazo bat balima daukagu, analisi potente bat egin alizateko eta ikusteko benetan gure gaixotasuna nola doan, ez? Gauza guzti horiek badaukate horrelako inpaktu bat gure gorputzean, gure sistema vitalaren barne daude, oso kontrolatuta daude, baina ez daukate inungo, bakarri daukate ataza bat egiteko, eta hori egiten dute, eta listo, ez daukate gaitasun gehiago, ez? Gaur egun ikusten ari nahi zena da, batetik espekulazioa, eta beste alde batetik teknologia birganatu behar hori, ez? Zenbat teknologiarekin gertuago, orduan eta zoriontsu izango gara, ez dela kasua normalean izaten, baina ikusten dutela, batetik ikusten ditutela, ateratzen diela horrelako inventu edo, ez? Asmakizun edo, ez dakit nola ditu, ez? Hobekuntza batzuk, ez? Gure bizitza erreztu alizateko eta pomposo geldatu daitezke bezala, ez? Neuralink bezala, ez? Elon Muskek esaten zuen bezala, jende itxuak berriro ikusi alizateko, ez gauza espektakularra izan daiteken, eta gero beste batetik ikusten dut, nola pertsonek ja ikusten duten berain ez zibor kontzeptu horretara bueltatzea, ez? Txip bat zure behatzen sartu eta NFC-arekin ordaindu alizatea.
Eta horri gehitzen bali mago, txipak zenbatak gaitasun gehiago auki, gure gorputzean eragina izan dezakela, askotan espekulatzen den gauza bat, eta gustatuko litzaiake bai zuekin, eta bai entzuleak gogoa bali mauka behintzat, kontzeptu guzti hauetaz hitz egitea, ez? Teknologiak berak zema lagunduko gaituen, eta teknologia erabiltzagatik erabiltzen dugun, edo benetan mesede egiten gaituen, ez? Orduan, zuei uzten dizuete hitza. Niri hau oso berezia iruditzen zait eta barreara egiten dit, ze nik nire lehenengo mugikorra izan nuenean, etxean aitak mugikorra zuen, nire anaiak mugikorra zuen, eta nik ere mugikorra nuen, eta nire amak ez zuen nahi. Nire amari norbaitek esan ziolako mugikorrak sekulako uinak emititzen zituela, eta orduan ez zuela nahi gertu, bere gorputzetik gertu mugikor bat. Eta hori nik bizi izan dut, eta orain mugikorra iaia burko azpian dudala egiten dut lo, hau da, gertu, eta nire amak gero bazkenean erosi zuen mugikorra, eta badauka, eta erabiltzen du bere egunerokotasunean, baina duela ez hainbeste beldurtzen gituen mugikor baten uinak, edo mikrouin labeak, baita ere erabiltzak eta uinak direla, eta orainari gara hizketan, txipak ja ez gorputzetik gertu, baizik eta gorputzaren barruan, eta gorputzean txertatuta, eta iruditzen zait, urte gutxian eman dela evoluzio hori, eta harritu egiten hau. Bai, kontua da, askotan badagoela horrelako tendentzia bat gauzak globalizatu alizateko, bai? Jarriko dizuet eredu bat pau adelantado, kasualidade bere abizenak ez adelantado kontzeptu hori dauka ez, implementatuzun bere behatzean sartuzun NFC chip bat, eta gorputzerako badaude horrelako material batzuk azkenean zure sistema vitalarekin kontakturik ez duten, hau da izango zen zure azalean sartuta utzi, baina ez dauka zure sistema vitalarekin ningu kontakturik, bai? Eta hori nahizun, pixkat erreztu alizateko bere ordainketak, eta ze gauzak egin daitezkeen ikusi alizateko, eta batez ere sartzen den hori ez izateko operazio potente bat, hau da, tatuajeak egiten du pertsona batek azalean sartu alizateko. Hori bai da txip bat zu gorputzean daukazuna, ez? Lehenago galdera egiten diozuna zure buruari da, nik txip bat sartzen baldin badut nire gorputzean horrelako gauzak egin alizateko, energia nondik lortuko dut. Bale, eta hemen dator erantzuna, ez? Baina mani duzitena, NFC txipa pasiboa da. Hau da, beste gailu bat behar du kontaktua egin alizateko, beraz. Bale, hori da, esango genuke, denda batera joaten garenean, eta mugikorrarekin ordaintzen dugunean, hori txip batekin, eta txipa atzan dago, eta jartzen duzu atza horrela, eta egiten du pi. Eta hori dugu zuen posibilidad, zure mobiakin hori programatu alizateko zure txartelekin, eta gerozuk behatzarekin, edo zure etxeko zerradura irikia alizango zen, da, mundu domotizatu baterako, ez dakit ondo etorra ditekeen ez, baina nolabait implementatu zeukan ez, eta zan horrako proiektu piloto bat irakurri dudan arabera, eta badagoela Sueziako enpresa bat horren atzetik dagona horrelako gauza bilatzen. Eta kasu horretan, eman zidan horrelako refleksio puntu bat, esaten nola, zergatik oraindik gehiago lotu, nik eroz eta urrut nagoz sentitu nahi baitut, ez, nire teknologiak dekiko dependentzia, ez, baintxe bertan, esango nuke, iauneko egunean mugikorra dugula komunikatu alizateko. Bai. Ez gaudenean komunikatu alizateko bizitza individualizatu gauko loko, baina gure gorputzen integrazio horrek ez dakit dauka ez diot inungo balorerik hartzen, ez diot, ez? Erloju batean eman albali mazu eta gero kendu, ez? Zikaso honetan kentzeko beste operazio bat inberrezu. Horan, zati hori ez dut oso ondo ulertzen, ez? Nik momentu honetan, nik joaten nahi nire herriko ambulategira, eta medikoari esaten diot, hori txertatu nahi dudala txip bat, nire azalean, etxera bidaliko ninduke. Bai, posible da. Eta zango zizun, zergatik nahi duzun, da benetan konpentsatzea dizuntzea. Askotan, pentsatzen dugu, ezakit, inzizio bat egingo ditulako, edo operatu behar gaituztelako asko zobeto egongo garela. Eta ez du zertan. Hau da, prozesu guzti hori eman alizateko ez nabil txipondi buruz, baina generalean zuri markapaso bat jarri behar bali madizute, edo holter bat jarri bali madizute, lehenago estudio asko eginda dago, eta zen dura, ez dago remedio gehiagorik, eta zuri nolabait bizitza salbatu alizateko, edo zure bizitza hobegoa izan dadin, makina bat sartu balizeu. Bueno, ez dago ez du besterik, bestela hilitatzea eta punto edo oso gaizki pasatzen dezu horren. Kasu horretan bai ikusten dut oso interesgarria eta gaina oso era espezifikoan ez, baina bada beste zerbait eta ja espekulaziora oraindik areago junda ez, eta Elon Muskek esaten ditu beste kapazitatea guzti hauekin ez, bera momentuan esaten zuen, atera nahizula Neuralace, zala txip bat internetetik edukia deskargatu,
Eta orduan inteligentegoa izango zinela, ez? Eta hor, sartzen gara beste eufemismo konkretu batetan, ez? Inteligentzia kontzeptua bera zer den, eta zergatikan ulertzen dan beti listo edo pertsona inteligente izatea konputazioarekin. Eta batez ere, zergatik gauzak gehiago egin. Eta zergatik, ez? Zer askotan saltzen da gauzak inberdiala demokratizatu, ez dakiz, kostua jetxi, ez? Baina kasu horretan, zuk zure zerebroan txip bajarri ezkero, oain ez dela momentua eta ez dela lortu, eta ez dudala ikusten internetera ez badago konektatuta txip hori funtzionatuko duenik. Baina egia da, horrelako zerbait gertatuko bazen, benetan gizateria prestatuta dago ez esateko? Ez? Ez esateko. Hau da. Bueno, hemen sortuko litzake, nik uste dut, txertoekin gertatu zena, hau da orokorrean pandemia garaian txertoa azkenean ez hainbeste batetik agian bai, sinesten duzulako txertoaren eraginkortasunean, bestetik zuzenean esan dizutelako zure gurasoek txertoa jarri behar duzu gaixotasun honengatik edo bestengatik, entzun duzulako eta fiatzen zarelako, baino egon zen eta oraindik badago erresistentzia jartzen duen talde bat eta ez dagoena txertoen alde, nik uste dut etorkizunean txiparen implantazioa ere orokortzen balin bada, beti egongo dela talde bat, Ez izango dira, onak edo txarrak. Esan, bai. Nik egin behar dut, resetea bat nire buruan, erabili behar ditu metaforak nik ulertzeko gauza guzti hauek. Beti elordi etortzen danean, opari bada niretzat, azteko ez osan, gorputzan jartzen ditudan gauza, etortzen zai burua, ez dakit, piercing bat, garfio bat, txerto bat, edo diabetikok jartzen dute katxarritoitako bat, modelo edo eredu bezala. Orduan, saiatzen naiz, metafora horiekin ulertzen planteatzen duzun guztik, ez? Orduan pentsatzen dute markapasos bat, errolako gauzak, gure gorputza barruan daude ikerketa bat egiteko edo datuak ateratzeko. Beste batzuk ordez egiten dutena da, zerbait aportatu edo zerbait sartu, barrutik eragina dute nire gorputzean hori hobetzeko edo. Eta gero, pagatzeko katxarro hau behatzean bezala, hori izango zen, ez dakit, kapritxito bezala, ez? Horrek ez dute zer aportatzen, ez dute ikerketa egiten, ja, esan dezakegula, ze guai naizela. Komodogoa izan daiteke? Izan daiteke. Nik giltzak erabat galtzen ditut. Eta estatu batuetan egon nintzenean bizitzen, atea giltzik gabekoa zen, kodigo batekin zen, eta gero ikusi ditut beste leku batzuetan, atz markarekin irikitzen dela. Hori niretzako, sekulako erosoa, zenola giltzak galdu egiten zaizkiden, eta atz markatzait galduko, ez barin badidate eskua mozten, beti nerekin daramat, 24 orduz, nere jaio nintzenetik, eta... Hori da, baina zure gorputzeko zati bat da. Hori da, nere gorputzeko zati bat, eta orduan oso erosoa egingo litzaidake. Datu biometrikoa da. Edo zure irisarekin alko zenun igualate iriki, edo zure aurpegiarekin alko zenun, ez? Beste posibilidade asko daude, ez NFC chip, sanaiet, inzizio bat ditea gure gorputzean enuke normalizatu nahiko. Iruditzen zait, olako zerbait implantatu alizateko ez NFC, baino esaten dut, generazio aldaketa bat balima dator, eta ohitu ite balima gara bizitza estila ondentara, ze bizitza estila nahiko do. Hau da, oraingoaz presotasun sensazio horrekin betikorrikagoa zela eta gauzak lortzeko egon behar duela toki guztitan, ondo, zerbitzu hon bat eman, eta gainea zemata gehiago espanditu, ze agian lanik gabe geldituko ga, edo benetan beste gauza batzutan zentratzeko gaitasuna izango dugu gauza politak indalizateko eta benetan jendeak apreziatu alizateko, zeren bai daukat horrelako sensazio bat, ez? Gaur egun bakarrik teknologia dagoela supermodan, eta askotan azezizkigula kulturako beste 1000 gauza, ia aztuak genituztenak, ez? Eta birteskubritu ez dakit nola esan, ez? Berriro atzera bultatu eta ikustea, zenbat zekiten teknologia ez zuten pertsonak, ez? Edo gure gurasoak, edo gure aiton amonak. Orduan, hori jarri eta beste alde batetik, enpresa batek zuri esatea, zuri emango dizula gaitasuna zuzoriontsugo izateko, edo gehiago bizitzeko, edo dana dalakoak, sortzen ditu horrelako zegonkortasun sensazio bat, ez? Batez ere nik alaba bat izan da, ez? Nire alabak txik bat jarri nahiko du bere buruan, bere lagunen 160 jarrita daukalako, edo benetan pentsatzen delako balio dela. Edo benetan, ezakit, 100 urte gehiago bizial izango dulako. Zergatik, ez? Teroan, bai iruditzen zaitela asko landu beharreko lan bat, eta, teknologiatik asko zarratago di joana, baino prekupatzen dit, agian oso azkar hasi nahi zurrako gauzak ikusten, ikusten dutena askotan, enpresa handiak ez daukatela kontrolik, eta egiten dutela, gaur egun egiten dutela, dela, gaizki egiten dut,
Eta, eski nekin nago altzalain. Bueno, a ber, haizu, ez da gizema 1000 langile dauzkazu, ez da gizema eta bokatu dauzkazu, eta legea saltatzen naizea super lasai gaina. Orduan, jo, nekatu iten hau. Igual ez da inoiz aldatuko, ez? Baina bai ikusten dutela, beraiek daukaten tendentzia hori dela, eta gero beraiek esaten dutela, ez, hau kontrolatu egin behar da. Ez, nahi dezuna agian monopolizatu, ez? Eta zu bakarrik izan, edo lau edo bosten artean pastel hori aldatu. Adimen artifizial generatiboa, ontsetan kriston negozioa, merkatu pila bat dago, eta posizionatu hartzea. Orduan, oain mundu guztia da hori esaten, zenbat ari dia oso ondo egiten, ba ez dakit, baina daukat egunen batean gogoa, horrelako beste revisio potente bat eman orain dagoen degoerari, eta esan, konturatzen naiz, hau beto dola, beste hau beto dola. Baina begira burura etorri zait, eta zeharo normalizatuta daukagu, txakurrei mikrotxipak jartzea. Ze, normalizatuta eta uste dut, ez dakit legeak ere behartzen zaituen nola baiteko lokalizazioa dukitzea, edo kontrola eramateko behintzat dauden txakurren kontrol hori eramateko, baina txakurrei mikrotxipa aspalditik jartzen zaie. Aspalditik daukat, eta teknologia hori erabiltzen dute justo behatzean sartzeko teknologia aislante bada, ez dakit tan mikrosilikato, edo, pixkat inventa da botatzetena, ez dut horti dijola, hau da, dauka material bat gainetik silikona estilo batekoa ez duenak reakzionatzen zure behatzarekin. Zezuk zure gorputzean zerbait zarte bali maezu, erretxazazuten du gorputzak. Orduan ez erretxatatu garri izateko, material txoa jarri bartzen eta uste, txakurrei horrelako txipa jartzen diotenean, erabiltzen duen teknologia berdina da, da, ez da la teknologia berria. Baina, guri jartzen diogunean, orduan gauzak aldatu iten dira, ez? Ez dakit kosmosera bezala, lehenengo txakur bat juntzan laika, eta gero, ez dakit, igual globo sonda izan da txakurrena, eta ni pentsatzete bai, etorkizuna begira, da txipiri ordaintzeko behatz batean, eta, urte batzuk barrun, zergatik ez mikrofonotxo bat hau ondon, eta altaboz txiki bat belarri ondon, eta ja mugikorra barrun daukazu, eta ez dakiz, eta pixkanaka ziborzizazio hori, ez? Niri orain horrela aipatuta beldurra ematen dit. Eta orduan, pentsatzen balin bat, egongo dela talde bat txipak implementatuko dituenak eta talde bat ez, nik nire burua gehiago ikusten dut ezezko horretan, baina orain pentsatzen ari nintzen, eta ez dakit teknologia hau noizbait garatuko dena ala ez, baina nik edukiko bano txip bat, nire gorputzen sartuta, eta txip horri esker, temperatura erregulatzeko, nire gorputzaren temperatura erregulatzeko aukera izango banu, hori zoragarri izango litzake, zenik beroarekin oso gaizki pasatzen dut. Da, tolerantzia oso baixua daukat beroarekin. Nik ja, 28 gradutik gora, kalean, 28 gradutik gora daudenean, niri ja iruditzen zait, hau, Saharako basamortua eta sufritzen ari naiz. Orduan, imaginatu, kanpoan, 40 gradu daudela, joan zarelako, Dubai bisitatzera. Eta zuk sentitu beharrean 40 gradu horiek txip batekin kontrolatu ezakezu zure gorputzeko temperatura. Hori... Bai, baina adiberean, beroa pasatzeak badauka zentzumen bat, hau da, beroa pasatzeak esan nahi du kontu zibili, ze igual erringo zea, edo ez daude toki honean, edo agian zure bihotzari zerbait pasadakioke, edo esan nahi, beroa pasatzeak zen den badauka, alerta sensazio hori orduan, komplexua izango zen. Egia da, polita izango zela, ez beroa pasatu behar izatea, eta ez hotzik pasatu behar izatea. Zenik hotzarekin asko sufritzen dut, nahiz eta erropa pila bat jantzi, destemplatzen naiz oso azkar, eta zenbat zaharragoa orduan da okerrago. Baina kasu horietan, ikustet oso zaila izango zela, azkenen kontrolatu behar dezu, zure sensazio termikoa zein da, zure azalean, eta gero zure odol temperatura beti berdin mantentzen da. Orduan hor badago, gure gorputza oso komplexua da munduan dagoenen asmakizuniko berena. Bai, eta kontu honekin sortu beharko litzake medikuntzaren alor berri bat. Ez, orain ikasten dutenean ikasleek medikuntza eta gero espezialitatea aukeratu beharko dutenean, baian sortu beharko da, ezagik nola deitu. Ziborg medikuntza? Ez, badago biomedizina badaude exoeskeletoak ere badaude, ezakit, ezin dezu bizitzan ibili edo tetraplegikoa ez, eta badago posibilitate bat nolabait zure espina dorsala estimulatu ahal izateko nolabait, eta zure kabuz gauza gehiago egin eta ez horren dependiente izateko, ze ona, ez? Zanet,
kasuistika ezberdinetan aplikatzea ondo iruditzen zait, baina kontua da, askotan generalizatzen dela eta espekulatzen dela eta azkenean, arrazoi desberdinegatik gertatzen den zerbait dela, baina gure inguruan dago eta, adaptazio prozesu bat edo adopzio prozesu bat izango dugu teknologiarekin oraintxe daukagun bezala, baina bai gustatuko litzaiake jakitea de bai edo pentsatzea behintzat gaur egungo ez bakarrik gu, bai gure gazteria eta umeak oraintxe bertan direnak, ez? Azkenean benetan esatea ez bazaia gustatzen eta ez izatea importantzerik gabeko zerbait, ez? Tapatuta di joan zerbait eta dena aurrea, ez? Etortzen zai burua goendala aste batzuk edo komentatu zenunez letra txikiena, ez? Nola askotan hartzen dugu zerbait aplikazioen bat o zerbait eta zenbat gauza agian daude izkutua horatzean, eta ez dugu irakurtzen letra txiki hori eta hori gertatu daiteke bai horrelako eman dezagun mikrochip bat atzan zu sinatzen duzu zerari pagatzeko, baino akaso gauza gehiago sartzen ari dira zure gorputzean. Adibidez zurekin datu horiek erabiliko dituztela beste pertsona batzuei datu horiek saltzeko, legala dela, zu firmatzen bali badezu, edo ez diala responsable egiten, material hori degradatze bali bada, zure gorputzean eduki dezakeen kalte horrengatik, baina dena inventatzen ari naiz momentu hauetan, baina gertatu daiteken zerbait da, ze gertatu da. Orduan lehenengo izateak badauka beste arazo bat, dela, problemak izan ditzazkezula. Naizta kasu honetan NFC eta txip pasibo batek ez zula hainbeste kalte egingo, animalietan asko testatu delako eta materiala hori delako eta gaina azkenean txip horrek uste edo balio dula. Orduan, guai izan daiteke, baina nire kasuan ez diot erabilera asko ikusten edo ez bali magukezu dena super tomotizatuta ez dizula askorako balio egia esan. Irakurri dut Suedian eta Suedia askotan jartzen dugu adibide bezala hezkuntza sistemarekiko edo museoekiko edo, beti izaten da hor erreferente, Suedian 4.000 pertsona daude, txipa daukatenak gorputzean. Eta Suediako tren sistemak, estatuko tren sistema ofizialak, erakunde publiko batenak onartzen du ordainketa subkutanea deitzen diotena, beraz, nahiko datua dago han. Horrelako tokietan bai, eta horregatik Suediako enpresa horrek eskaintzen zuela, eta Pau adelantado, beraiekin jarri zen kontaktuan, berak izan dizuelako lehenengo Espainiarra hori egiten zuena, ez? Ez dakit, baino Suedir bat ona etortze bada igual ez dagoan beste gaitasuna, ez? Esan nahiet, NFC erabili dezakezu, baina ez du zertan behatzean eman behar. Mobil bat erabili dezakezu horretarako, edo beste roju bat, edo dena delakoa. Hau da, NFC-ak izatez ez dauka erabilerarik, bakarrik txip bada, beti jokiretzun mobil bat zerbait lagunduko dioena txip horri. Orduan azkenean da zu zerbait hemen sartzen duzu, baina mobila boltsioan daukazu. Ez dakit. Ez da, maik esaten zuena da, ez? Ez da diabetesa daukazu eta orduan laguntzen dizu neurtzen intsulina maila edo dana dalakoa honek ez dizu berez onura, hoi da ez, erosotasuna, baina adibidez, onartuko genuen kiroletarako horrelako txipak erabiltzea zure errendimendua hobetzeko? Nola? Imaginatu, oin flipatzen nahi nahiz, baina jake hemen flipatzen nahi gala gorputzaren errendimendua hobetzeko kirolari edo atleta profesionalei horrelako hobekuntza jartzea? Hemen... Kristo nahi iritzen da, ez? Dopingen sakuan sartzen dut, ez da hori, eta zer nahi dugu ikusgarriena izatea eta boste esasuna eta zakizer, aurrera espektakuloen bidea. Adibidez, ez formula batean, ia, ez, pilotoa oso garrantzitsua da, baina kotxea ia garrantzitsua da. Bai, nuski. Orduan, kasu horretan, emozioa, ez, pilotoa, pilotok kriston pila entrenatzen die eta kriston nivelen daude eta beti tope daude, ez? Milisegundu bakoitza super garrantzitsua da, baina kontzeptu hori bilatzea izango zen, ez? Hobetuko deu zerbait, kasu honetan, ez? Kotxe bat azkenen sistema mekaniko eta, elektromagnetiko eta gauza pila dauzka, ez? Baina atazza bat egiteko prestatuta da, nahiz da oso ondo prestatuta da. Hori kiroletan erabili bai, baina gu inteligenteagoak egiteko, ez, esan nahi, zer bilatzen egia esan nahi,
ez dela existitzen mendikan txip bat zure gorputzeko errendimendua hobetuko duenik, hori segur esaten dizuet, eta oso zaila izango zela kasu honetan, baina espekulazioa beti hola dago, eta nik uste dut urtean 2 edo 3 aldiz aterako diela holako notiziak. Ni errendimendura baino burua joaten zait legediara, araudietara, ze orain sekulako nahasmena dago adibidez nazioarteko olimpiar komiteak duela urte batzuk onartzen zen igeri egiteko ez dakitze bainu jantzi horrela baita horrek supera aerodinamikoa zela eta gero azkenan debekatu egin zuten, horrek baita abantaia ematen zizulako, gero zalantzari gabe mai gainean dago transexualitatearen gaia eta gizon trans batek emakumeen kategorian edo gizonen kategorian parte hartu behar du, kategoriak mantendu behar dira, segulako gai pila bat daude mai gainean, eta hau beste gai bat izango litzake, hau arautu beharko litzake. Hau da, txip baten bidez errendimendua hobetzeak, erokeria iruditzen zait. Erabili dezakezu, orain erabiltzen dira, baina gure gorputzetik kanpo daude. Hau da, datuak jaso alizatea gure errendimentua hobetzeko, egunerokotasunean dagoen zerbait da, bai futbolean, da beste 1000 gauzetan erabiltzen dira, ez? Hori normaltzat iruditzen zait, baina laguntza bat izatea ez dut derrepente bizikleta elektriko bat bihurtzea ez, holako metafora visual bat egitearen, ez oso arraroa irudituko zitaiten kasu horretan. Ez da atera, eta nahi iruditzen zait ez da aterako. Nordaki. Egia da, aipatzen ari garen guztia, burura etortzen zait adibidez ezagik, txip batekin kezka bat. Orduan bai, superlokalizatuta eduki dezakezu norbait, ez? Ze maik txipa balin badauka eta nik nolabaiteko kontrola horrengan, ikusi dezaket, une oro mai nun dagoen, baina esan orain ere, jakintza hori edukiko banu, nola mugikorra gainean daraman, 24 orduz, orain ere non dagoen jakingo nuke. Eta edo aipatzen nuna, ez? Orain ere erabiltzen ditugu datuak eta neurtzen dugu dena mugikorrarekin, hau izango litzake, horixe, baino zalaren barrutik. Bai, eta horrek ekarri ditzazken arazo guztio kontutan hartuta, ez? Eta gero aparte, oain espekulatzen nahi geha pila bat, baina zerbait gure gorputzean sartzeko prozesu oso gorra pasatu behar izan ditu, badago kontzeptua ditzen dela medical device kontzeptua, eta orduan ezin dizu edo zer gauza gorputzean sartu. Prozesu oso riguroso bat pasa hartute, ze gure gorputzean dago, Zer nahi, eta orain espekulatzen ari gera, badaukat lagun bat, badaukala aplikazio bat, ez? Azaleko minbizia edo beste 28 patologia detektatzeko mobila erabilita, eta hori medikutzen sartu behar izateko, kriston gauz pila egin behar izan dituzte, kumplitu alizateko, eta hori gorputzetik kanpo dagoela, hau da, adibidez, ez, azaleko minbizia daukazun edo ez jakite aplikazioazek baietze edo ez esateak, badauka responsabilidade bat enpresa bezala. Orduan, nahiz da gero mediku batek hartzen duen hori, erantzun hori ez, jaso ditzazke, pila bat informazio jaso dezak eta berei bizitza erraztu ez, joan gozan oso guai, ez, baina bizitzan, esaten zu daukezu lunar bat, ez, eta esatezu, lunar hori argazki bat etera, eta esatizu haizu, igual hau begiratu beharko zenuke. Eta megikutara jun baino lehenago, ze ondo, ez? Baina, hori egin alizateko eta zuri esateko hori egia dela, gezurra dela, kriston prozesua pasatu. Ezin du izan egun batetik bestera. Orduan, ez dakik gauza positibotzat bezala ikusten dut, horrelako posibilidadeak izatea, ez? Eta eskuragarri izatea, eta ez izatea horren galesteak, ez dakit, osakidetza jarri ez dakit nolako zerbait, ez? Baina posibilidade balimako zure bai, ez izatea, gaur egun bezala, privatizatzera doan sistema batera sartu behar izatea bultzatuta, ez? Gaur egun nire hori asko ikusten da, ez? Ia nire inguruan ja jendeak esatit, nik ja sistema pribatuan dauka kontra dautat, ez dut, zer ari da gertatzen, ez? Txipekin ematit, ez dut esango pasako denik, baina sensazio hori, ez? Bultzatuta sentitzen gara, eta ia normalizatuta daukau sistema pribatu batean, medikuntza bat euki behar izateak, ez? Eta ez da gustatzen, orduan, hemen ahotsa daukat, eta esan intendet, ez? Hau, sartuko zinak aurre ikuspen bat egitera, zenbat urte barru izango da asko zerrealitate edatuagoa, mikrotxipen kontu hau? Iritsiko gara Euskal Herrian Suediako egoerara? Pentsatu nahiko nuke ez, baina egia da, Suedian aspalditik daudela txartelarekin dena ordaintzen, eta guarain dena txartelarekin ordaintzen. Hau da, hobokuntza bat suposatu behar balima da, gure eguneroko bizitzan txipat implantatze okitzak sartuko da. Esan nahiko nizuke hemendik 10 urtea da. Baina igualenago da, eske ez dakit.
dena gain azkardoa eta agian nik orain esaten dut hemendik 10 urteta izango da eta ez da gertatu, orduan igual norbaitik esatea aizu etxante nahi dela 10 urte ez daukat ideiarik ere. Kontua da teknologiari oso lortuta dagoela eta posible dela. Baina gure aukeratze bat izan beharko lukela eta benetan guri bizitza erraztuko ligukela. Ni oraindik giltzakin ondo nao. Jarriko izut eredu super simple bat. Nire kotxeak dauka start stop. Honeaino nao. Oso komoda, bolsilloan da nahi ezuna. Baina askotan igual giltzazi detektatzen. Giltza pila gutxi bali mauke ezin dezu arrankatu eta jarri giltza eta jazta. Ze komplikazio. Eta zaukazu aukera hori, alternatibaz izu ematen. Zeuken, momentu ez que guai, start stop, ez dakize. Iruditzen txorakeri bat, porque gero gaina bateria askoz garestiagoa dira, bateria gastatze bali maia sufritu iten dute, eta esaten dut. Eta ezin da giltza erabil, ezin dugu jarraitu giltza erabiltzen, horren konpelixua, bolsioan dukidezakezu orain start stop bali maukazu, baina batzaitan inbeste kostatzen nire ez da ez, nire boltsioan eskoa sartu, atera giltza ez, eta nire eskomuturrekin giro hori egin alizata. Bai, komodoagoa da, bai, baina gero funtzionatzen ez duenean zer. Bueno, hori egunerokotasunean adibide ugari ikusten ditugu, bai, egia da beti zerbaitek utzi egiten duenean, ez? Zure kasuan, pila gabe edo bateria gabe dagoenean, edo ez zuenean... Edo mando ez da bienean. Hoi da, baina egia da, aurrekoan lagun batek aipatzen zidan, mugikorrean SIM txartela duki beharren, SIM daukala orain, baina mugikorra izorratu zitzaiola eta orduan bere amak utzi ziola mugikor zar bat eta orduan berak pentsatu zuela, SIMan ere mugikorretik pasako dut nere amaren mugikorrera eta horrela badaukat, baina zintzuen SIMa delako, hau da elektronikoa delako SIMa, eta orduan martxan abian jartzeko zerbait, esaten zioten SMS bat iritsiko zitzaiola kode batekin, baina mugikorra izorratuta zegoen eta zintzuen piztu, orduan SMS hori galdu egiten zen, orduan mugikor gabe. Bai. Eta berak esaten zuen, nik aldarrikapena egin nahi dut mantendu zazu, ez balin badezu oraindik aldatu, mantendu SIM fisikoa. Niri gehiago gustatzen zait, bai. Jo, esango izut, oain dela gutxi, ongine izketan nola, bazeuden phishing bat, ez, jamadakikin beste pertsona baten gandik pasatzen ziala, eta zakizeta, bakize, hori esimekin egin daiteke. Oraindikan badauka horrelako perretxa de seguridade bat, saltatu dezaketena hacker-roberen adienak, ez, eta orduan, beste baten izenean deitzen zaituzte, orduan badauzka bere arazoak. Nik ez dut hain gaizki ikusten SIM bat gure mobiaren barruan sartuta eta identifikatzaile bakarra izatea eta horregatik ezin suplantatu izatea gure telefono mugikorrak. Bastante ondo ikusten dut. Zepena soilik konturatzen garela horretaz zerbaitek utzi egiten duenean edo akats bat dagoenean eta gero beste lagunerokotasunean dena digitalizatzeko joera izaten jarraitzen dugu. Bai, zehazkardoa, eta ondo dabil, eta oso eskuragarri da, eta nik benetan esaten dut, dokumentu firmatzea oso ondo da, baina faio bat egotetan, zerbitzari batetan, efektu kaskada bat sortzen da, ez, urjauzi efektu bat, eroitzen hasten dian gauzak, pum, eta kriston aliatzen da. Eta hori, enpresa asko, internetik gabe daude, eta ez tegiz eta galera pila daude. Gertatu daiteke, zehazkenean ezin dezu euneko eunaren gaitasun hori inoiz ezingo dezu, estadistikoki imposible da. Eta gertatzen danean, kristona, porque daukasun gaztelo horren handia da, ondo funtzionatzen du, zure fabrika super ondo funtzionatzen du, de repentean interneta junda, edo virus bat sartu dizute, edo hackeatu den zaituzte, galduta zaude. Orduan, bueno, jungo ikusten, eta nik posibilidad bali maukat ere ikusteko horrelako gauza gertatzen dena, analisi potente bat egite ikusteko ondola dauden gauzak estrukturatuta ez erori alizateko, eta horrelako gauzak, bueno, hitzeteko aukera ere izango dugu, ezta? Noski baiet. Eskerrik asko, Unai Elordi. Zuei.
Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Agian ez gara itzuliko, zoriontsu izan ginen lekuetara, akaso nartzen ikasi dugu, inoiz ez garela izan onenak. Agian ez du jarraituko, Instagramen scrollaren menpean, bizitzak ere ez dakien arren, ikasten gabiltza sasoi honetan. Eskerrak. Gizomen gertatzen den mai, Inigo Asentzio Mexikon dugula, eta bere falta somatzen dugula, baina, bueno, soluzio erresa duela horrek, bere abesti bat jarritekillo. Magikoa, Inigo, errinozeronte nadarro bezala, ez? Botere magikoak ditu. Bueno, ez dakizu zer gertatzen ari zaigun errinozeronteen kontuarekin. Entzulari esango diogu, Inigok egindu abesti bat, entzuten ari garen hau, errinozerontea izena du, eta nik esango nuke, abesti honen aurretik, nik enituela errinozeronteak ikusten leku guztietan. Hau da, etzela zerbait oso presente zegoenan ere bizitzan, baina orain, etengabe, edo pasatzen naiz denda baten aurretik eta panpin bat dago, errinozeronte bat dena. Edo sartzen naiz Instagramen eta ikusten dut Beñat Sarasola idazleak egin duela liburu bat, eta liburuak izena duela, begiratu ingo dut ze, atzo ikusi nuen horrelako zerbait duela gutxi, Ludwig eta errinozeroa. Estrenatu berria hori, ez? Eta bueno, nik etxen atzo paper batzuk hartzen, Otto es un rinoceronte Kierkegaardena, eta egia, askotan zerbait buruan daukasunean, leku guztitan ikusten duzula. Ez dakit hori edo potere magiko hori dagoatzen. Ikusi nuen baita ere, urrengo egunetako efemeridei begirari nintzela aurreratzen joateko, Euskarazko Wikipediak artikulu asko dauzka, baina badago zerrenda bat, 1000. artikulua izan zen hitz hau. 10.000. eta 50.000. errinozero izan zen. Orain, leku guztietan agertzen zait. Baina abesti hau ez dugu jarri solik Inigo faltan botatzen dugulako. Abesti hau jarri dugu, hil salunt, aipatzen duelako adibidez. Zu kontatzean ni txikitako anekdota bat rinozeronte. Bai, kontatu. Rinozeronte M txuria. Super handi. Oso zarra ere, etorri zan ni txikian nintzenean, ni Berazubiko futbol zelaian jaioan naitzela, ez, Tolosan, nire eta kontxergia, eta atzean zegoen beste zelaitxoa zala el Campo Viejo, orduan ekarri zuten Zirko Ringlin anaiak, ni oso txikian nintzen, 5 urte hola, eta goratzen naiz ekarri zutela, rinozeronte txuria, emea zan, oso zarra, eta hor lurrean etzanda, eta juten ginen belarra ematea, eta, eta gertu egoten, eta izugarrizko zea daukat hori, lastanak egiten errinozeronte
Bai, handi batean, zirkoko jabeekin, aita kriston konfiantza hartu zuenangoekin, eta eskutik helduta paiaso batekin, barea jun, eta estandu rinozerontea. Eta horrelako oroimena etorri zitzaidan diska hau berreskuratzen. Hori ere zen bat aldutu den, orain zirkoetan ez dago animalearik, orain eskerrak, orain beste mota batekoak dira zirkoak. Txikian nintzenez hori zan aventura bat, baino guain ez dut permitituko horrelakorik, porque kaiola oso txikia zan, oso zarra zegoen, nik uste dut ez zirela kondizionenak, ez? Bueno, hori gainditu genuen eta eskerrak orain zirkoetan paiazoak dauden, akrobaziak egiten dituzen pertsonak dauden, abesten duten pertsonak, denetarik dago, baina animaliarik ez eta eskerrak. Esango genuke orain zirkoak antzokiak bezalakoak direla. Gehiago direla eta animali eszenikoak bihurtu gara, ez? Animali eszenikoak bihurtu garela, baina antzokietaz ari garela, proposamenen bat badaukazu guretzat, mai. Bai, noski, azkena, ziklo bat isteko, txikirekin, itxi egin du ziklo bat, gurea izan da, urte beteko zikloa, ez, intxurrean zerkitaldea, alegiko, antzerki herrikoia, eta berreskuratzen, Inazio Beiristainen urte hurrenean sortutakoa, birsortutakoa, eta, gure bigarren antzeslana zan Joezak berriro zan, Budi Allemena, izugarrizko bertsioa, eta 11 aldiz egin genitu, ez da oso ohikoa, horrelako talde amateur batentzako, azken esperientzia izan zandulantziko jaialdian, oso ondo, eta erabaki genuen Alegiko gaztetxean iztea, ez? Alegiko antzokian hasi zen proiektua, eta itxiko dugu gaztetxean, gaur atxalden 8:30 izango da emanaldia, azken emanaldia, uste dut iaia sold out, ezakit batema gelditzen da, baina, eta izango dugu, opari bat, zikloa etxean izteko, gertuko kein, eta gero mokautxo bat hartuko dugu, eta oso polita, eta badakite rinozeronde abestia, Inigorena, zer ikusi badauka, zeretik geldituko zaigu Paris, esaldi horren atzean dagolako, honea torri zirenean, taldekidek, ez? Elkarrizketa hori eta gero, Zuzeo eta Inigo, lehenengo grabaketa, lehenengo telebistan dagoela ikustea, Alan Fix protagonistak, eta Casablancan euskeraz ez genuen aurkitzen. Eta, hemen proposamena bota, eta BBB, venga, bale, lortu genuen, Casablancaren bertsioa euskeraz, Goiuri eta Inigoren agotxarekin zoragarria, eta horrekin hasiko da gaurre bai azken emanaldia. Songs never out of date, hearts full of passion, jealousy and hate. Woman needs man and man must have his mate, that no one can deny. It's still the same old story, a fight for love and glory, a case of do or die. The world will always welcome lovers as time goes by. Naiz irratiko 50 Euskal musikan berriena. Pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam. Baina baita klasikoenak ere. Zuhor zaude dantza gauzitan, zer debrugara pasatzen zaiko goaren baita. Eta noski, nazioarteko klasikoak ere bai.
Gozatu nagusiki gure musikaz. Baina baita nazioartekoaz ere. Gozatu musikaz. Gozatu naiz irratiko 50. Servilleta bat lau korapiloa, servilleta bat lau korapiloa. Spotifyen naiz irratiko 50 playlista. Atsegin dut eman, partekatu lagunekin eta gozatu. Atzo jakin genuen albistea da, baina tartea eskinen genion gaur kontu honi izan ere, Patri Urkizu Sarasua idazle, irakasle eta ikertzaile Lezoarra hiltzen, 78 urte zituela, gaixotasun baten ondorioz, euskal literaturari, kulturari eta bere sorterriari bere lana eskaini ondoren. Itxuraz lagaiozu aingura jaso guztia dago. Urkizu 1946an jaio zen Lezon, aita erbestetik itzulitakoan. Herrian eta Donostian lehenengo ikasketak egin ondoren, Zornotzan eta Alesbesen egon zen fraidegai, Karmeldarrekin. Nera bezala, herriberako fraidehaiek bota egin zuten. Irakurgai eta idatzi susmagarriak aurkitu baitzizkioten. Gustoko zuen zientzia gai ez idaztea, eta klaro, hori mai fraidei batitzean gehiegi gustatu. Bizi horrela irrikatxu olatu. Batxillergoa amaitu ondoren filosofia eta letrak ikasi zituen Patxi Altunarekin, eta Madrilera joan zen ingenieritza ikastera. Han, Euskara eskolak eman zituen. Urtebete geroago, Salamankara egin zuen, eta ondoren, Errenteria eta Donostiako institutetan irakasle jardun zen. Orain espada noiz, puskak batu, ontziratu, sakelak bete garau, garau hoiek iristean, bihurtuko dira. Gaztetatik landu zituen poesia eta narratiba, baino saiogide eta ikertzaile gisa izan zen emankorren. Hainbat egile ez ezagun edo ia ez ezagunen testu asko argitaratu zituen. Uste osoa behitzuen, eskuizkribu horiek argitaratu ezean, nekez ezagutuko zela euskal literatura. Alkate izan zen, Eusko Ikaskuntzako hizkuntza eta literatura saileko zuzendari, eta euskal idazleen elkarteko lehendakari ere izan zen, baita euskaltzain urgazlea ere. Tortu berean bigau ez pasa, bada espada, aizetea da zure arnasa. Euskara batuaren sustatzaileetako bat izan zen, baina Lezoko euskara ere oso ongi defendatzen zuen, eta Lezoko euskara nolakoa den jakin nahi duenak Patri Urkizuren ahotsetik ezagutu dezake, izan ere ahotsak proiektuan parte hartu zuen, hainbat pasarte kontatuz, eta ahotsak proiektuak horixe eskaintzen digu, herri desberdinetako euskalkiak ezagutzeko aukera. Hemen kontatzen digu Urkizuk berak nola antzerkizalea izan den gaztetatik. Irakasle onak genituen, eta gogoratzen naiz, Graham Greenen León Dormido hola irakurri genuela, bazen legiteatro esaten zena, teatro irakurria, eta orduan pertsonai bat sartzen zenean estenatokian, orduan pizten zen bere argia izena agertzen zen, ezta? Eta sistema horrekin, hori, eta gero Madrilen Kolegio Maiorrean egon nintzenean ere egiten genuen Jean Cocteauren obrak eta horrelako gauzak. Eta gero ikusi dut, egon nintzen antzertik funtzionatu zunean euskal teatroen historiatxo bat idatzia nuen 75erako,
Piarre Larzabal eta Antonio Maria Labayenen omenez, bilek izan bai ziren 20. mendean gehien landu zutenak teatroa Euskal Herrian, eta horrela Euskal Teatroaren nondik norakoak, eta saiatu nintzen baita ere publikatzen ineditoak. Hori da, argitaratu gabe ziren testuak publikatu nituen, lehenbiziko batzuek Antzerti errebistan, eta gero hortik zehar Izpegi argitaletxean, Pierre Bidart eta Jean-Baptiste Orpustanek zuzentzen zuten argitaletxean, hor daude, saribari guztiak, teatro komikoa, irri teatroa, eta ziriduna. Zeren agertzen ziren liburutan, bazirela antzerki horiek, baina testua faltatzen, eta orduan lan hau egiteko dago, beti dago egiteko. Mila 1970 argitaratu zuen bere lehenengo saiakera, literatura eta kritika, eta hurrengo 10 aldietan beste egin bat. Batez ere, antzerkiaz oraintxe entzun diogu, kontatzen ze antzerki zalea zen, eta bertsogintzaz, baita artikulu ugari ere, hainbat aldizkari eta egunkaritan. Poesia liburu 2 ere plazaratu zituen, Dorregiliko kanta eta Zeren azken finean. Narratibari dagokionez, Nola kursal berria suntsitu zen, ipuin liburua, Sekulorum sekulotan, Zoazte hemendik, eta Suaren froga nobelak, besteak beste, aipatutakoak Urkizuren obra zabalaren lagin txiki bat baino ez dira. Bere azken lana pasaren urtean argitaratu zuen 2023an Lezoko udalarekin batera, Eskribu galdoen bila, autografia eta kulturkritikak. Liburu horretan idazle lezoarraren bizitza eta lana ez ezik Lezo ere oso presente dago. Herri horren historiaren, bertako jendearen eta historia ugariren berri ematen du lehenengo atalean adibidez. Kontatutakoak bere familia eta adiskidentzat idatzi zituela dio liburuaren sarreran, baita bere garaia bizi izan zuten edonorentzat. Esan bezala atzo zendu zen Patri, eta omenaldi txiki hau egin nahi genion urte luze hauetan euskarari eta kulturari egin dion lana omentzeko. Guri ere iritsi zaigu agur esateko une, eguerdiko 12 gainean ditugulako. Bai, handi bat Patri, eskerrik asko egindako guztiagatik ere, zelako bidea erresago egin zaigulako.
Placer bat beti bezala, ondo pasa data hauetan, gutxi gaztau, eta zaindu gorputza, haupazuek. Zaindu gorputza oso garrantzitsu hori, benetan garrantzitsua, eta batzutan aztu egiten zaigu egun hauetan, ze unkitu egiten gara, emozionatu egiten gara, gaude gure ohiko errutinatik aterata, baina bueno, zaindu gorputza eta zaindu burua, ze batzuetan egun hauek izaten dira ez daudenekin oroitzeko uneak, batzuetan izaten dira, agian hain gustoko ez dituzuen familiarekin elkartzeko uneak eta familia arteko liskarrak azaleratu egiten dira, edo joan zaitezke familiaren gana eta izeba edo osaba batek esaten dizu, lodiago zaudela, edo argalago zaudela ea ez duzun jaten, edo galdetzen dizute noiz ezkonduko zaren, edo seme alabik noiz edukiko dituzun, beraz, esan dugun bezala... Zaindu. Hori da azken finean kontatu nahi genizuna. Zaintzeko besterik gabe eta agur esateko, pentsatu dut abesti batekin egingo dugula azkeneko tartetxo hau, beraz entzule, gu bi harrementxe egongo gara eta zuen falta somatuko dugu, zalantzari gabe, bihar goizeko 10 eta 5 arte, baina hementxe egongo gara. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz atzen duko nor zen. Keep calm and bigarren kafea.